Bueno, aurten gaur abenduak 12, Arratiko 3. enplegu azoka ospatzen gabiz, hemen Igorreko kulturetxean. Hemen ospatuteak azkenean enpresari apurbet emoten dotzien aukera da, perfil desberdinetako pertsonen kurrikulumak jasotea, eta bebai apurbet herrire zabaldutea eurek egiten daurien lana, ez? Modu zabalago baten. Aurten 20 estan juntetan gara, gehienak dire industria enpresa, baina bueno, 3. adinekoen egoitzak be badauz, gizarteratze enpresa bat bebai etortzea lortu dugu, eta gero zona berezi betau enplegu arloko zerbitzuetara dediketan diren erakundeana. Eta horretaz aparte, Zuleibarko estan bat eta Errotako estana. Gitzi gora bera, 50 lanpostutik gora eskaintzen dabiz momentu honetan enpresak. Batzuk segiduen ja lanean hasteko lanpostuek dire edo lan eskaintzak dire, baina beste batzuk datoz, bajak kurritzeko orduen edo langile posiblen kurrikulumak jasotzeko asmoagaz. Eta beste berezitasun bat aurtengo azokana da, montau dugu panel bat, lan eskaintzan paneltzu bet, estan baten atzen ikusten ez diren enpresa horrei zuzenduta, eta hor azkenean euren lan eskaintzak dauz ipinite, eta kurrikulunan nora bialdu bat hori izan kontaktue. Lortu gure dugune enplegu azoka honegaz, da lanak eta praktikak topatzen dabizen jente alde batetik, eta gero lan eskaintzak ofreziten dabizan enpresak beste aldetik, horrek alkar topetako gune bat sortzea. Baiaran, enplegu aukerak sustatu, harreman profesional barriak erraztu eta Arratiko talentu bertan geratu daitela lortu eta aktibatu. Gaur egun, Arratien dekogun erronka nagusinetariko bat da gazteak eta talentua orokorrean gazte horrein iesa. Egie da, Arratien bizi eta lan iten dugun pertsone kopuru 17 baino ez dala. Hori alde batetik izin alda, pertsonak ez da horilako ikusten Arratien lan aukerak edo euren garapen profesionalarako aukerarik, eta bebai izin alda ez dakiguleko bez benetan ze enpresa mota edo zen lan aukera egon aldiren baiaran, ez? Askotan galdetan dozku eta pentsaguenke 5-6 enpresa baino ez dauzela Arratien eta 300 enpresatik gora dekoguz. Eta aipatzekoa da, biztanlerian artean kasi 50% goi-mailako ikasketak dekiezala Arratien, eta talentu formauta badeko gule. Eta gainera beste alde batetik Arratiko udalak enplegu sortzaileak direla. Orduen, enplegu azoka honegaz, lortu gure izin dugune da Arratiko enpresan jarduera gizarteratzea, ez? Eta herritarrak eta gazteak ikusi dairela bebai ze lan aukera dauen, eta etorkizun profesionalak garatuteko bertan badauzela bideak. Eta aparte, enpresantzako aukera oso ona da, euren jarduera gizarteratzeko, erakusteko zer egiten daurien, eta kurrikulunek lortzen bada bez, ez? Euren lanpostuetarako eta bertako jenteanak badire, askoz hobeto.